Bueno, nik uste orokorrean ez, oso gauza edo bizitza asko baldintzatzen duten gauzak, ekintzak orokorren eta nahiko ikusgarriak dianak. Batez ere frogak uzten dituztenak, ez? Gure begitara edo gure gorputzetan. Orduan, bai izan daiteke ez, askotan ere notizitan agertzen dianak. Bortxaketatik hasi eta eraso fisikoago bat dana edo irain bat, ez? Entzun dezakegun zerbait. Normalean, horiek identifikatzen ditugu askotan indarkeria matxistatzat, baina hala ere, horiek identifikatzeko ere askotan zailtasunak eta zalantzak ere sortzen dira. Azkenan ulertu behar dugu mitoak direla, ez? Estereotipetan oinarritzen diren sinismenak eta hor bai bereizten ditugu lau multzo, ez? Pixkat marginalitatearekin edo lotura dutenak, gero ere tratu txarrak egiten dituzten gizonekin lotura daukatenak, nolabait ez, behaien erantzukizuna murrizten dituzten mito edo sinismenak, gero ere erasoa jasaten duten emakumeen inguruko mitoak, hau da, nolabait justifikatzen dutenak, jasaten duten indarkeria hori dela ez, beraien izaeraren ez, ezaugarri edo ez, egiten duten gauzen erantzule izan daitezkela, eta gero ere nolabait genero indarkeria ez, minimizatzen edo ukatzen dituzten mitoak ere, ekuko genituzke. Bueno, konstrukto soziala da, konstrukto kulturala nolabait, ez? Maitasuna ulertzeko moduak, dauden presioa ere gizartean, familian hori betikotzen dutenak. Orduan, normalean oso zaila izaten da, ez? Indarkeria fisikora iritsi aurretik identifikatzea, ez? Indarkeria egoera bizitzen ari zirala nolabait, ez? Gaur egungo gizartean horrelako jarrera nolabait onartutak eta nolabait barneratuta ditugulako. Bueno, hor ikusten duena da, genero indarkeria jasotzen duten emakume gehienek lehenengo kontaktua osasun profesionalekin izaten dutela, bertaratzen direlako, ez? Hor ikusten dugu oso importantea dela, lehen esku hartze horretan, ez? Osasun langileek, nolabaiteko perspektiba feminista edo barnebiltza ulertzeko ere, ez? Emakume horren atzean dagoen konstrukto guztia, ez? Hau da, indarkeria strukturala dela, ez? Egoeratitei datozen, nola hartatu behar ditugun emakume horiek, ze informazio izan behar dute eta partekatu behar dute emakumearekin, eta gero ere ez, emakumearen autonomia respetatzea beste, ez? Oso bideratuta prozesu judizialak martxan jartzera, ez? Eta hor ikusten dugu badagoela nolabaiteko amildegia, prozesu judizialak martxan jartzen direnean, ez? Ustez behin hori martxan jarri eta dena konponduko delaren sinesmena badagoela, baina hor ikusten dugu ere ez, prozesua horretan emakumea rebiktimizatu egiten direla, gero ere ez daudela baliabide ekonomiko ez politiko ez sozialak emakume horiek sostengatzeko, hor nik uste hor jendea prozesu horretan ez frustrazio handia jasotzen dituela, orduan importantea da prozesu hori martxan jarri aurretik, haiek informazio guztia izatea erabakitzeko ez, jarri edo ez jarri edo nola nahi duten nolabait indarkeria egoera horretatik atera. Nik usteet, orokorrean erraminta materialak edo fisikoak ditugunak egia da protokoloak daudela, eta jarduketa irizpide orokor batzuk eta bar, baina gu batez ere saiatzen egana da nolabait guk modu informaleagoan izaten dugu kontaktua indarkeria jasan duten, naiz eta dena jasaten dugun indarkeria ere ez, indarkeria jasan duten emakumeekin, eta espazio informaleetan informazio asko ateatzen da. Eta batez ere askotan ateratzen dute ez nola sentitu izan dian erakunde edo instituzioetara jotzen dutenean, nola sentitu izan duten beraien burua epaitua, eta askotan ere aurrean duten horren aurrean ez justifikatu behar izatea edo ulertarazi behar izatea jasan duten egoera. Orduan, gure asmoa pixkat bada, espazio informal guztioetatik ateratzen den informazioa trasladatzea ere osasun langileei. Ikusteko ere momenturen batean eta jabe izateko ere osasun langile izateak zer suposatzen duen. Orduan, osasun langileak ere jabe izateko bea ze posizioetatik nahi zaion ere pertsona hori edo emakume horri laguntzen. Eta askotan hori dena jarduketa protokoletatik aratago dator gehiago praktiketatik eta mugimendu feministak egin dituen hausnarketetatik eta mugimendu feministari tokatu zaizkion kudeatzea tokatu zaizkion egoertatik. Orduan, askotan da jakintza niretzako oso formala, baina ez igual akademian edo informalagoa dana, eta jarduketa protokolo ez aparte edo dauzkagun baliabidez aparte maila instituzionalean edo erakundeetan informazio hori ere gehitzen nahi geha, ez? Eta nolabait garrantzi gaina dexente ematen diogu. Horra asko aldatzen dalako eta tratuan asko irabazi dezakegulako. Egia esan eharra, egia da, honea etortzen dianak edo bertaratzen dianak minimoki sensibilizazio bat badutela, eta orduan ja oinarritik
erraixa da egitea bereekin lana, ez? Ez da zerbait irikita daude, bai, irikita daude entzutera, inkluso irikita daude ere beraiek bizi izan dituzten egoerak partekatzera, bai behin lanean profesionalki eta baita ere inkluso maila intimo edo pertsonalean, orduan oso erreza da izaten tailerra dinamizatzea eta egia esan giro polita eta segurua sortu da.